Bueno, eta orain, azkeneko poliedroarekin, ikosaedroarekin hasiko gara. Kasu honetan, triangeluz osatutako forma bat da. Beraz, ikusi behiko duzue, erpin bakoitzetik, hainbat ertz ateratzen direla, zehazki 5. Beraz, saiatuko gara, gure bolak ahalik eta handienak izan daitezela. Beraz, lehendabizi, 3 bola hartuko ditugu eta triangelu bat sortuko dugu, haien artean lotuz. Orain, hauetako bakoitzetik 5 txotx atera behar dira. 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta orain, hauek haien artean lotuko ditugu. Hau honekin. Eta hauek elkarren artean. Prest. Txotxontatik 5 ateratzen dira jada. Hemen ere 5 atera beharko ditugu. Oraingoz bi daude. 3. lotu dezakegu zuzenean. Eta hemen gauza bera. Bi hauek lotzen baditugu, egonkortasun handiagoa lortuko dugu. Beraz, figura hau lortuko dugu. Begira. Piramide moduko bat da, eta piramide horren oinarria pentagonala da. Orain, behin hau dugula, hauetako bakoitzetik gogoratu 5 txotx atera behar direla. Erdikontatik ateratzen dira, baina besteetatik ez. Beraz, bat hartuko dugu, nahi duguna, esate baterako hau, eta 1, 2, 3 baldin badaude, beste 2 sartuko ditugu. Eta hemen, triangelu berri bat osatuko da, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Beraz, horiek osatuz joango gara. 1, hemen beste triangelu bat sortu beharko dugu. Horrelaxe. Eta hemen azkenekoa. Beraz, bi hauetatik ja, ateratzen diren 5 txotxak jarri ditugu. Hartuko dugu beste bat. Hau adibidez. 1, 2, 3, 4 ditu ja da. Orduan, 1 besterik ez dugu jarri beharko. Eta hemen triangelu bat, eta hemen beste bat osatuko dugu. Ikusten duzuen bezala, edukiera modukoa, katilu baten modukoa sortzen ari gara. Hurrengo bola hartuko dugu. Oraingoz 1, 2, 3 txotx ditu. 4. eta 5. jarriko ditugu. 5 txotx ditugunean, haien artean, beti bezala, elkartuko ditugu. Hau honekin. Hau honekin. Eta orain, barkatu hemen, 4 jarri ditut, konfunditu naiz. Kasu honetan, hau horrela izan beharko litzateke. Ikusten dugun bezala, alde guztiak triangeluak izan behar dira. Alde bat ez bada triangelua, aurrekoan kontrolatu nahi zen bezala, esan nahi du gaizki egin dugula. Hauek haien artean elkartuko ditugu eta triangelu berri bat sortuko dugu. Orain, hemengo bakoitzetik ikusten dugun bezala, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 eta 1, 2, 3 ditugu. Beraz, 4 ditugunetan, esate batera kontan, txotx bakarra jarriko dugu, eta 3 ditugunetan, adibidez honek 3 txotx besterik ez ditu,
bi jarriko ditugu. Beti gogoratu 5 egon behar direla bakoitzean. Beraz, hemen 3 daude, 2 jarriko ditut. 1 eta 2. Hemen 4 daude, beraz, bakarra jarriko dut. Hemen 4 daude, 1 jarriko dut. Eta hemen 1, 2, 3, jazta, denak ditut. Orain berriro haien artean lotuko ditut. Baina kasu honetan asko puntu berera iritsiko dira. Adibidez, 2 hauek hemen lotuko ditut, 2 hauek ere, 3 hauek hemen, eta azkenekoa falta zait. Hau eta hau lotuz, ikusten duzuen bezala, gure ikosaedroa prest dugu. Atera alzaizu,